Zer hartzen duzu kafea, Julen? Ba, nik utze eta azukre gabe. Utsa eta azukre gabe, hola aterako zut orduan. Aizu, Julen, zuri txikia deitzea, ez zaizu iruditzen, agian ez dela oso egokia? Hau nola egiten da? Hau nola egiten da? Orain bai. Ez zaizu iruditzen ez dela oso egokia, zuri txikia deitzea? Bueno, gure perfilei beti ezkeo, igual, konfusio pixket erain laik ez, baina, etxetik eta gaitzi zen hori akarkiu, ja urte askuen eta, inguru eta behintzat ala esatzea joa. Eta zuri beti danik gustatu izan zaizu aizkora? Bai, nizan nuke baietz ez. Egitea, etxien ez dutela inorrez autu kirol hori praktikatzen ez, baina, lehenko kontuk eta argazkik eta ikusik eta beti goze hori iriki izin ditela ez, txikitatik. Bueno, orain egingo izute, bertsolarioi askotan egiten diguten galdera, aizkolari zer egiten da, jaio edo egin egiten da? Bueno, nik esan nuke jaio parte baten, aizkolari jaiotzik lagundu lehikela ez, baina gero egin berdala baita ere, landu berdala. Eta esate baterako, jaiotzerakoan edo jaio hortantik, ze ezaugarri izan beharko lituzke, norberak, jaiotzetik? Indarra, altura... Bueno, indarra garrantzitsua ez. Gero resistentzia aldetik gene, una edo resistentzia aldetik gene pixket landute omerdezu ez, eta buru horretik pixket bai, jarraitzeko. Eta zer egin daiteke? Bueno, nik uste zai hau ez, proba hau, lehenengo eta behin, nik uste proba ezko asko guztago litzaiokean kirola dela ez, eta gero guztago ezko aurrea. Zuri nor sartu zizun, arra? Bueno, arra nik uste negun ere buruiz sartu niola pixket ez, umetan dagoela, baina gero hor gaztetan da ingen nola, koarri arteko apustu xeleberrea baita ere, eta lehenengo plazideare izin zen, eta handi hasi ginen baita ere pixket gero ikasketatik eta pixket lahatare okinun, eta gero eta 3 urtekin serioxo hasi ginen berriz ez. Eta erreferenterik izan duzu edo baduzu aizkolaritzan? Bueno, erreferentik, esan nuke, lehenengo eta behin txikitatik etxeku egiten ditut ez, eta gero, oin nahi asko launtzen edena Angela Arrospide adibidez, baita ere ez, eta nik uste erreferente badaino hori aurkitu lekeela. Eta galdetuko banizu zure bizitzako ametsa zein den, edo zure txikitako ametsa zein den, aizkolarekin loturarik izango luke, edo erabat, beste alde batetik jo beharko nuke? Bueno, ametsetako bat igual izen legizun ez, nizan nuke baietz, ametsetako bat izen legizula aizkolai izeti ez, eta, nik uste lortu dugula ez. Eta bestelako ametsik? Bueno, ez da hit. Hola esateko amets ezberdinek ez, beti gumetatik pintatzen izuna ez, kirolaz aparte, lana, gero familia danetik ez. Zer jesu baino. Bueno, Julen, argazkitxo bat ekarri diguzu. Hortxe ikuste dut nik atzetik momentuz, orain aurretik ikusten ari gara. Zer da argazki hori? Zergatik ekarri diguzu hori? Bueno, justo hori da ez. Leheno aipabetan koarri arteko lehenengo apustu hartako argazki bat. Bi koarrien artin ingenuen apustu hori, herriki holana, bakoitzek lan ezberdinetan da hartu ertzun parte. Eta kuriosu da, galtzezun koarriek iraztezio nahi lasturren egun pasadat ordaindu bertzion, ez? Nio, ez da txarra, eta zu zer egin zenuen? Ni aizkoran, erten nintzen hor, eta irazin genuen. Irazin zenuten? Eta iritsi zen buelta, esango dugu, Bai. Hori zuzara? Aizkoran ikusi dugun hori zuzara? Bai, aurrek aldetik azaltzeana Gorriz neu naiz, eta atzetik berriz azaltzeana Mikel Arrainaga, ez? Ordune, elkarren kontra izen ginen, eta gaur egune plazatan elkarren kontra segitzeu, ez? Eta orain zuk ikusten duzunan argazki hori, hau da nik nire ez jakintasunetik, Agian egia da, aizkolaritza bideoan ikusita mugimendua ongi ikusten dugula, baina argazki hortan ez altzaude oker xamar. Hori ongi aldago? Bueno, nik ustez Orain zuk zure gura horri ikusten duzunean, ikusten dituzu zuzentzeko gauzak? Bueno, justo hor esan nuke nahiko ondo tireken aioten egiten, ez? Gero bideoen ikusi merko nuke, nun ematetan da zuzen jotzetan, ez? Baina, bueno. Ederra, ikusten dugu hor ere elkarren aurkari zaretela, hau da, aspalditik ezagutzen duzute elkarren ikeleketan. Bai, hori.
ez duzu dia kafeari probatu. Hartu lasai, Nik ere hartuko goenkalen iten zuten bezala, utxutxa eta edan ingut, horrelaxe. Julen, galdera bat, biharko hori begira urduri zaude? Bueno, urduri beti mateu ez, tentzio pixket, denbora askon prestatzea, ulako kompromiso bateako eta lan hon bat inezu ez, jende aurrien, eta beti mateu tentzio pixket, eta, baina, bueno, nik uste, momentuz nahiko ondo kontrolatu ezkoela. Eta gaur gauen lorik egingo duzu? Bueno, espero, baietz, ez dela ez da motza jongo. Ez dela ez da motza jongo. Bueno, zoragarri, nire kafea hausia izan da, gustatu zaizu kafea? Bai, ona dago? Hori esaten dute beti, Xabi. Ona, omen dago. Mikel Alto Lagirre, arratsaldeon. Arratsaldeon. Bueno, Julen, espero altzen nuen, Mikel horri ikustea. Ez. Isilik zegoen. Ez omen da oso zalea, ezta? Ez omen da Mikel kamara eta horrelako kontuen oso zalea, ezta? Ba, bueno, pixket igual bai, baina. Lotzati zamarra, baina, bueno, gero. Mikel, eta zu zer moduz ikusten duzu? Zure sozioa, Julen? Ja, familiari zauta ikusten nik hau, ja, eta horrenengo alditia erzetzula, eta ondo ikustet ondo. Mikel, duela 14 urte edo ezagutu omen zenuten elkar, bata Azpeitiarra eta bestea Azkoitiarra, eta hala ere lagun. Asko kostatu zitzaizuen elkarren lagun egitea? Egit esan, oindala 14 urte horietan, hiru Azpeitin mailan ibiltzen eta hoxe, danok ezautze ginen, eta horra zinen lagunak ziren, lehenengo hartu emana, orduan izan genitu, bai. Beraz, Julen, elkarrekin ikasitakoak zarete, unibertsitatean ezagutu zenuten elkar? Nola izan zen hori? Bai, bueno, lehenutik hola biztaz da pixket zautzen nela ustez ez, baina, bueno, gero gelan da batea zinen ingenieritza ikasten arrasaten, hor ja elkarren onduen da gehiago, eta autobusin da ere kointzibit genuen, eta, bueno, holaxe hartu manina zeginen, eta ni uste bastante ondo koneta benula ez, eta gaur arte. Eta Mikel, zu aizkoran zer moz moldatze zara? Bueno, saiatu naiz, bere baserrira eta junda nago, saiatu nintzen, baina korteko lineak eta ondo markauta zauden, baina nik golpi jota jo hanetan espalik gertetzen. Beraz, saiatu zara, baina hori ez zaizu atera, baina adibidez, festagiroan eta mai inguruan ikaragarri gustora ibiltzen omen zarete, ezta? Bai. Jak txapelketak eta amaitzen ditu ninda, saiatzen geha, bai. Mai inguruen biluke jatu nonak geha, saiatzen geha juntatzen, eta hor nahiko ondo moldatzen geha, bai. Egin esan, jateko ona, ardo pixkat, eukite dugu, alkarritze esan. Julen, alare esan digute, urrezko aizkolariaren txapelketako ospakizun hori oraindik zintzili dagoela. Bai. Mendiken aste honetan mentzet ez tegoki, pekatu hondi egitegi. Noski. Bai, Mikel, bihar Gipuzkoako txapelketa dauka, beraz, orain pakean utzi gartzaio, ezta? Enpillo gaina, bere neskalagunen maila bizarra da, nire mazkide markinakue, orduan, oain gontan, Bizkai aldea oin berko deu, laurok ez, batea. Ona. Mikel, zu bihar izango altzara bertan? Ez uste, ez dago eta aukera ikuteko, eta ez uste ez nahi izango ez. Bai, baina... Unitzen nahi, txapelketa eta exhibizio batuta animatzez, baina nek nola afizioa ondik ez daugetan, Baina gogoratuko zara, ez da? Bihar, orain hor hariko da, Julen eman hariko da orain eta... Hori, bai, gogoratuko nahi, eta animuk neure barnen emango eskote, Mikel, nolako da Julen lagun gisa? Bueno, lagun ona, bai, oso mutil alaie da, beti herrifarrez, bromak egiten, badakizu inoiz ez dizula fallatuko, beti hor dago, eta ni beti izateten bezala, animaliten inguruen nezitako pertsona, eukitze karisma berezi bat, eta hor bideuek ikusitugu animaliak zin, eta behar nik uste daukela karisma berezi hori, eta guri bai familiei, eta bai lagunei, guri irakuste dugu. Eta Julen, Mikel zer da zuretzat? Laun onditxe ez, konfiantza asko dauget eta ordu asko pasatio elkarrekin, eta laun onditxe eta beti eozertako hortxe egon bat ez, eozertako kontaula dizugeakin eta... Esan digu, ez dela bera oso afizionatua, zu saiatzen zara zure lagunei eta pixkat gerrin hori sartzen edo pizten irrika pixka bat? Bai, saiatzea ez. Gero hoxek, euke txapelketa eta batien eta bestien eta kilometro asko inberrizite jau ez, eta orduan normala danea ez iriztie, baina saiatzea lagunitare pixket irein eta...
Bai, biztan geratu da, bioi mai ingurua eta festa gustatzen zaizuela, kirolaz gain. Eta Mikelek esan digu Julen, Durangoko festaren bat edo parrandaren bat edo hor gertatu omentzen zerbait edo hori kontatzeko edo... Zuez bali mazara gogoratzen bera gogoratuko da, ze parretxik egiten du. Nik uste gure historio honetan, gau polit bat izen genula, Durangoa jundakoa hartan, kalienda parranda polite, kafean tokilen, eta geroan, kostatako buelta hori, nik uste gure momentu polit bat izen txalaka hori, beak eustendik ala ipusikula. Ondo, ondo. Bai, parranda batzu egin ditu, elkarrekin da, hori horietako bat, ez? Gero, junginen, hola asko pentsatzeke, da juteko errezain genuen, ez? Baina gero etortzeko nola etorri eta zeatare... Kosta, Pentsa urez genuen, egin, okurri ure ez? Nola buelta eta zein berriun da, zoze topago egiau eta bat eta bestia, baina azken hau... Nien dare kosta bueltatzen da, bai. Bat entrena bilau eta gero bestin autobusen zai eta zea eta luze, Ze hor dute ziren etxera bueltatzerako? Ba, egun argituta. Eguna ongi argituta. Bueno, beraz, marka eta rekorra handiak jarritakoak. Mikel Altolagirre, eskerrik asko gure diari erantzuteatik. Eta deutun arte, besarka bat. Agur, agur. Ondo segi. Agur, agur.